ez ziguten inongo dokumentazio hori bidali, eta ez zuten kontutan hartu, ikasturte hasieratik eskatzen genituen ezer jaso genuen ez ustekoa. Orain arteko akordio guztiak aidean dauzkagula. Ez dutela inongo zilegitasun juridikorik. Bakarrik, orain dela 12 urte sinatu genuen lan hitzarmenak. Urtarriletik aurrera jarri duten plan berri honen inguruan ere, ez dugu inongo informaziorik jaso. Ez dakigu ze irizpideren arabera banatzen diren, araudiaren arabera banatu diren, gardentasuna izan da hutsala. Eta gero zer, azkenean bai, ekainera arte badaukagu plan txiki bat, baina ekainetik aurrera berriro ere matrikula kanpaina ez dute egin, doakotasunari buruzko ez dute pausorik eman, ez dute zer esaten, eta publikoagaren heinean ere, publikoaren defentsarik ez dute bermatzen lanpostuak, ez dute zera aipatzen ez hezkuntza sailan barne parte hartzeko, ez kontsolidatzeko lanpostuak, kudeaketako langileekin egindako lan guztia bertan berautzi dute. Aurreskolak momentu kritiko batean daudela iruditzen zaigu, zirt edo zart egiteko garaia dela. Orduan denok bat adi mobilizazioei Behar duzuen azalpen guztiak emateko prest. batu zaitezte borrokara.